Bueno, gaurko saioan, gure helburua izan da, batez ere, gaurko parte hartzaileek esateko daukatena, pentsatu dutena ezagutzea, eta horretarako nizeretuko nahi askatasuna ematen. Eta orden baten itxura ematearen, hiru bloke pentsatu ditugu. Hiru blokeak izango dira pixka bat, kezka edo beldurrak, etorkizunari begira. Eta euskara eta digitalitatea binomio horretan, gaur egunetik, 2024ko maiatzetik, baina aurrera begira. Ba, ditugun ezin egonak kezkak, pixka bat negatiboan, hasiko gara. Bigarren eskatu diet itxaropen aukera, oportunitate klabean pentsatzeko modu baikorrago erekitzaileago batean. Eta azkenik dena bildu egi edo amaitu egi gelditu ez dadin, galdera berriak planteatzeko eskatuko diet. Hori esan da, interesgarriena izango da, ordena apurtzen bada, publikotik galderak egiten baditu zuen, moztu gaitzazue, mesedez, moztu zaitezte elkar. Baina, hasiko gara modu ordenatu batean, eta horretarako proposatzen dizuet, kezkekin, azteko. Irakurriko dizkizuet, zuek planteatu dizkira zuen kezka. Ondo baderitzu zuen, lau kezkak irakurriko ditut, gainera zut esango ondork esan duen zer. Bale? Lehen dago duzu zuek asmatu, eta hasiko gara hitz egiten. Ondo iruditzen zaizue, planteamentu hori? Oso. Lehenengo kezka, bestuko dizuet. Adimen artifizialaren abiadura ikusita, seguru aski, uste baino lehenago, arrunta izango da edonorekin elkarrezketa batean, elkar ulertu ahal izatea makinen laguntzari esker, naiz eta batak bestearen hizkuntza ez ezagutu. Adibidez, mugikorraren bidez, momentuan itzuliz esan nahi duguna, edo bestea esaten ari zatzaigu. Horrek, kezka sortzen dit, nire buruari galdetzen baitiot. Errealitate horretan, zergatik sentitu beharko genuke, beharra, hizkuntza bat ikasteko. Lehenengo kezka. Bigarren kezka bat. Gizakiak eroso edo erabilgarri zaiguna onartzeko programatuta gaude. Askotan, erreflexio gehiegirik gabe. Erreflexio beharrezkoa da, baina ez dugu denbora eta aukerrago teknologiaren bizio propio eta partekaturik. Teknologiaren bizio propio hau eraiki ezean edo eraiki artean, ideien merkatuan aukeratu beharko dugu, edo irreflexiboki bat aukeratu beharko dugu. Komeni etzaigun bat, seguruenik. Hizkuntza arteko komunikazioa posible izango dela pentsatuz adibidez, zein izan beharko litzateke gure jarrera orokorra. Zergaitik ez proposatu adibidez, lehen hitza euskeraz, ahal den gehienetan, inguru teknologikoki saturatu mediatu gaude. Lotuta gondek ezke, edengo bikezka duek. Hirugarren. Google-an egiten dugun erakundeetan, euskarazko zerbitzuak eskaintzen ditu. Erraldoi teknologikoek eskaintzen dituztenei alternatiba diren tresna, aplikazio eta webgune libre edo federatuak. .eusek, telefono euskarazko figuratzen laguntzen duen lehen hitza euskaraz, aplikazioa eta ni.eus posta zerbitzua. .eus, iametza eta talaiosek elkarlanean, mastodon.eus, sare sozial federatu euskalduna sortu dut eta martxan jarri eta mantendu. Iametzak eta talaiosek Nextcloud odeiko ostatatze zerbitzu bana. Elujarrek adimen artifizialeko eta hizkuntza eta hizketa teknologien inguruko zenbait zerbitzu, ala nola Elia itzultzaile automatiko. Aditu hizketa ezagutzailea eta TTS neuronala hizketa sintetizatzaile. Baina hauek zabaltzea asko kostatzen ari da. Jendeak, eta jendeak gubara, telefonoa datorren bezala konfiguratuta erabiltzen du, eta bertan aurrez instalatuta datozen tresnekin, edo asko jota aplikazioa instalatzen du kontu bat sortzen diona telefono zenbakiarekin lotuta. Gizartearen gehiengoari asko kostatzen zaio telefonoaren konfigurazioa aldatzea, edo aplikazio bat instalatzea, eta gehiago kontu bat irekitzea. Zer esanik ez, tresna hori ordenagailuan erabiltzeko bada, edo ordaindu egin behar bada. Zergatik gertatzen da hori? Nola egin aldiogu hori? Eta azkenengo kezka. Zein da beti berandu eta beti atzetik joatearen kostua? Batzuetan iruditzen zait bideojoko bateko pertsonaia garela, eta helmugara garaiz iristen ez bagara, eliminatu egingo gaituztela edozen pantailetan. Eta pantailez pantaila, handienak ari direla indartzen eta gainerakoak ahultzen. Negatibo hasi dugu saioa, badaude helduleku komun batzuk, baina nabarmenduko nuke behar bada teknologietik aparte begirada jendartean, gure artean jarri duzuela.
nahi duzuen neurrian doinuan, hasi nondik hasi duzu. Bueno, negatiboa hasi dugunez, nahiko neuke hasi, zoriontzen hemen dauzenak, bihar interneten nazioarteko eguna ospatzen dalako, eta ez dakit apropos jarri dugun mainguru hau horren bueltan, baina, bueno, zer ospatua be badakagulako, euskarazko internete baduka zer ospatua, eta hasteko horrekin ere hasi dugu nuke. Osa, matizazio bat, ez? Negatiboen. Baina, bueno, Vale, pues hartuko den ditza. Isildu dia denak. Vale, irakurrita pixkat guztiok planteatu ditugun kezkak, bueno, zaiatu naiz ari orokor batzuk edo ateratzen, eta esan dezun bezala jendartean jartzen genuen igual asko begira da, eta nik uste dut egia dela ohiturek markatzen dutela erabilera, baita teknologian ere, eta teknologian ere garrantzitsua dela hizkuntza jokamoldei erraparatzea, ez? Ba, jendeak nola erabiltzen du hizkuntza, ez dalako arlo digitala mundu paralelo bat, ez? Ez da fisiko eta digitala, azkenean guztiak inguratzen gaitu eta gure bizimodua offline eta online egiten dugu. Orduan zentzu horretan, adibidez, bueno, nik uste dut eman dela prozesu interesgarri bat Euskaraldiaren saiakerarekin, hau da, alduntze eta jarrera aktiboak sustatzeko helburuarekin, ba, bueno, eginda ibilbide bat eta horretan jarraituko da. Zergaitik ez planteatu, Euskaraldi digitala deitu aldeguna. Esan dut ez dela bereiztu behar digitala eta offline, baina bueno, deitu diezaiogun horrela ulertzeko, ez? Azkenean garrantzitsua delako, ba, hori. Jarrera horietan eragitea eta kontzientzia hori hartzea ere teknologiarekiko interakzio horretan bueno, hizkuntza aukerak edo hizkuntza ohiturak garrantzi bat daukatela. Eta horri lotuta ere, nik esango nuke badagola hizkuntza jokamoldearen ohitura edo alduntze horrekin batera teknologiaren kontzientzia edo alduntze bat hartu beharra, pixkat buru jabetzaren eta software librearen bidetik, hori delako esango genuke hizkuntzei eta gure bezalako hizkuntza txikiagoei ba, aukerak zabaltzen dizkien testu inguru bat. Hortik pixkat lehenengo gogoeta eta gero azkenengo kezkaren ildotik atzetik joatearena, ba, nik uste dut askotan daukagula zentzazio hori, ez? Ba, frustrazio zentzazio hori, de repente ikusten dugu ChatGPT, eta oin hori egiten du, eta gu zertan nahi gain beste esfortzu egiten, eta inbeste ezinean, eta baina nik uste dut, beharrezkoa dela gure mikrobatalla horiek egitea, gure mikronitxoan aritzeko, garbi euki behar degula ChatGPT edo antzerako tresna handi horiekin ezin dela konpetitu, eta igual helburua ere ez dula hori izan behar, baina garbi euki behar degula euskerak aurrera egiteko, gure neurrirako teknologia sustatzeko bidea egin behar degula, ez? Eta horretarako zer behar da, ba, batetik baliabideak dira beharrezkoak, ekonomikoak eta bestelakoak, lankidetza publiko-pribatu komunitarioa, informazio partekatzea, hau da datuak dielako gaur egun ba, ondasun privilegiatu hori, eta horiek partekatzetik gauza asko lortu daitezkelako, eta alduntze bat, bai teknologia buru jabetzaren eta hizkuntza jarreren aldetik. Mm-hmm. Eskor, baina, bueno, okerak ikusten dituzu. Bai, bueno. Ja esan du, Bai, sensazio, no? Berbera, ya está. Listo. Eta gizero egertu, egia da, osea, perfecto. Osatuko zu firmo. Nik ez, nik dakadan nidea da, osea, azelerazioaren kezka hori nik konpartitzen dut. Eta uste du gainera ez da trena galdu edo ez ja gehiago da guk ere estrategian nolabait pentsatu behar dugula, osea bizio estrategiko bat izan dugula azelerazio horri aurre egiteko, eki behar dugu nolabaiteko bat. Hala, nola egin azkar zen azkar da, azkar ere egin behar da. Edo gelditzea aukera bat da, ere hori galdera bezala planteatuko nuke, baina nik uste abiadura bat bai beharko dugula. Beharra da gero komentatuko dut zerbait horren inguruan, zer uste dut gaukagula pilotoetan eta esperimentutan ari garela
aurrera egiten, baina ez dugula saltoa gehiago falta zaigula eta hor egon daiteke abiadura lortzeko klabetako bat. Bai. Ordan egon badaude esperimentuak, baina gehiago nahi kezkatzen nauna eta uste dut partekatua dela da estrategia orokor baten falta. Eta estrategia orokor baten faltan beti aukeratzen dela ez, edo ez dela aukeratzen eta badirudi tren bat datorrela edo fenomeno atmosferiko bat eta deitzen dio gaina realitatea beste bat egotea posible ez balitz bezala eta etortzen da, ez? Etortzen da fenomeno berri bat, teknologia berri bat eta berriro ere gaude gurpil berrian eta berdina. Baina gainera, daka sensazioa beti erortzen garrera estrategia, ez estrategia berdinean. Eta dala, bale, handi hauek etorri dira, eskaini digute teknologiaren bizio hau eta erosin bar dugu, edo behartuta gaude erostea. Nik ez dut eskatzen izatea, ez? Baina, sakrifikatzea, ez? Baina, planteatzen dut, aurretik ere, osa, hiru aukera edo planteamendu egon daitezkela horretan guztian. Bat, izan daitezke handi horiei horien teknologia kondizionatzen saiatu. Hau da, saiatu gaitezen, jakinda, kasu gutxi egingo digutela, ba, goazen gure kultura, ez, bisioa txertatzen saiatzea, ez dakit, saiatzea, ez? Baina hori izan behar du azkena. Beste gauza batzuk ere badaude tartean, bigarren aukera da, dauden ereduetan bai, baina irekiak direnetan saiatzea. Eta horiekin kolax modukoak egitea, eta izan daiteke adibidez gure mugikorrean eukitzea adimen artifizial bat lokalean instalatu dagoena, eta gero ba, behar denean ba, Googleena edo Amazonena edo banalakoa erabiltzea, baina behar denean bakarri. Eta bitartean baina inbertsioak egin behar badira, tresna libre horietan egin da. Eta azkena izan daiteke, eta lehenengoa nire ustez izan beharko litzatekena behintzat ikerketa amaian, eta da gure teknologia diogunean da teknologia, logika bat txertatzen ari gara tresnetan. Eta horrek esan nahi du, kultura, bizio, perspektiba txertatzen ari garela. Ideologia, garaia. Ideologia bat dago enbedido, txertatuta, hor, enbotatu da, ez, tresna horietan. Zergatik ez gera ari guretik horiek sortzen. Zorionez, esparro batzuetan esango nuke gertatzen ari dela, eta oso pozgarria dela, zen urtetako lanaren ondoriak ematen ari da, ez? Hori, adibidez artifizialen kanpoan, baina hor ere hain da azkarra eta gero hainbeste kapital behar da kasu batzuetan, ba zailtasunak izaten ari garela. Eta baina partekatu dezagun eta goazen konpartitzea hiru estrategia hauetatik, segurazki nasketa bat izango denetatik, zein diran erabili nahi ditugunak eta adostasun maila bat bila dezagun. Erabiltzar planteatu aukerak dela, ez? Hori da, hori da. Hor daukat nik kezka nagusia. Ni ados, bai, ni ados, baina pausu bat harata gore joango nintzateke, eta apustu sendo bat baten beharra aipatuko nuke, ez? Estrategia bai, nondik jo behar dugun, baina apustu sendo bat, ez? Iruditzen zaidalako, bai, teknologiaren garapenean joan gaitezkela atzerago, baina egiten den inbertsiorako ez horren beste, ez? Eta igorrek eta lankidek egiten duten lanaren emaitza oso ona da, eta badaude tresnak eta badaude teknologiak, baina implementazio ezarpen eta zabalkunde horretan ez da apustu sendo den inbertsiorik egiten ze. Kanpotik etortzen diren da euskara txikiago zen duten teknologia horiek, inbertitzen dute asko teknologiaren garapenean eta ikerketan, baina beste horren beste do gehiago, horren zabalkundean eta horren implementazioan. Eta nik ustot hori dala horrari garala gu lan gutxi egiten eta gu nordan ba, definitu beharko litzateke, ze gu ez gara Gorka Eli igorretani, gu beste norbait izango da, baina hor jarriko nuke fokoa. Ez, ni pixkat eta do segunda, hemen agertu dien kezka horietan eta ba, nola beti sensazioa atzetik gabiltzen eta gisa da, eta tren bat oso azkar duiena, beti hori, baina nahiko neuke nire bai zera positibo baten ikusi, esan nahi dut, euskera mundu honetan jendu digitalien edo adimen artifizialien ez da dano, ez da danok nahiko gauken bezala, baina konparauta, segun zein hizkuntza gutxiagotu ekin eta be, oso ondo gaz, aspaldia zizilako hemen aitzindari batzu, ba, isataldia eta beste batzu, eta bueno, elu jarbe urte mordoa edo hilor, eta zorionez, ikasango nuke, hain gaizkide esazela, ez da? Eta gero guztiz ados, esan diren, zera guztizekin, estrategia, nik uste dut gorrak aipatu dauen hiru bidietatik, ba, gabitzela, pixka danetarik, eta aldoenien, eta aldoen aiten, eta
gehiago ibleike eta hobetu ere bai. Baina, bueno, nik edo zein puntan, egon die beste bi kezka hor bat zauzien, ez da, ditu adimen artifiziala ian nola baita hizkuntza barrerak kentzen baditzu eta ba, zer nolekiko norbaiten motivazioa eta hizkuntzak ikasteko eta nik esan duke, o, a ber, eta orokorrien, bai, bada jentia euskera ikasten dagoena hurbiltzeko gure kulturara eta gure mundura, eta ez da izan, baina normalien, hizkuntza bat dauenien beste baten aldien minorizatua eta zera, ikesi itxen dauenak gare beti gu ez, besteien norabideen. Eta azkenien mundura irekitzeko beste hizkuntza handiago baten bitxartezin behar dugu. Edo gaztelania, ez da, eduki gehiago da, edo jente gehiago hitz egiten da, edo inglesan bitxartez, ez da. Bueno, adimen artifizialak ekarri leket barrera hori kentzia bai, onerako, esan edo. Asimetria hori igual zagantzan jartzea, edo beste... Bueno, teknologiak euskeraz funtzionatzen badago, esan edo, eta aurrerantzien ez dagoela, esertan jo, gaztelania da munduakin komunikatzeko, edo munduko edukixakara, edukixak gure eskura eukitzeko, eta gure hizkuntzan, eta alde positibo hori beba duko, osea, eta kezka hori beste dan dugu eukiko dago, ez da, esan edo, bueno, inglesa da lingua franca munduan komunikatzeko, teknologian bitxartez, ez dauko zertan nola nizen, bakoitzan berien, eta, bueno, zera hori, kezka hori hor dago, eta ez dago etxolu sinari korrendako, jentiak igual, ja ez dago gehiago hizkuntzak ikasiko, baina gube ez dago eukiko biherrik, ambixau bat ikesteko, eta horien bitxartez komunikatzeko, baldin eta teknologian euskera beguten bada, eta teknologian euskera behondo funtzionatzen bada. Ze, ba hori, esan duten bezala, beste hizkuntza batzuk ez da sola, ez da gutxi auripe, asko zegoera txarra hoen da. Eta hori be garrantzitsua da, ez da, ez dela gelditxu bino kampuen, bueno, guk badauko behelako, topa hui edan bidea be bai, albada, beste hizkuntza gutxiagotu batzuk euskera baino txarra da zenak be bai, nietako egon da itxezen teknologian, eta baliatu alizateko horrek, bestela hori da gertatuko dana, esan nahi dut, bueno, euskera ez badu teknologia horietan munduakin komunikatzeko gaztelaniara edo frantsesera jo biherko dugu, ez da, oin jo biherko izaten duena baino, ondion behin. Orduen, bueno, bere zera positiboa be, eukileike teknologia, baina eta asmatzen badu gondo jarraitzen garatzen eta aplikatzen. Nik uste, barrera hori behin bertan behin gainditzeko modukoa dela, ez? Teknologiak ahalbidetzen du itzulpen automatikoa, ez? Ez genuke, teknologiaren ikuspegitik ez da logikoa, ba, WhatsApp talde batean guztio gaztelania saritzea batek bakarrik ez dakielako euskeraz, edo ez da logikoa YouTube, LinkedInek eta barrak euskarazko publizitatetik ez onartzea, ez da logikoa TripAdvisorren euskarazko iruzkinik jarri sinale izatea, teknologia badago, eta horregatik nire kezkasan teknologiaren esarpena, ez? Bai, hola da, eta hori aipatu da bai kezketan, ez duela lortzen askotan jentia gana iristia, bueno, eta gaina, ez duela lortzen bai da askotan enpresa hundi horiek zera euskera kontuen eukitzia, ez da? Eta bueno, lehen egia da, garai baten eta, bueno, zehatik Googleen ezagun aukera bilatzeko euskerazko edukixa bakarrik, eta galematizatzaile bat badago, eskainiko dutu dugu, eta, bueno, eurera behiz euskera ikasuin barik edo, eta segundetan nolako teknologia da, euskeraz, igual, diokan ez geuken, baina nik uste euskerazko adimen artifizialak eta hizkuntza teknologiek asko injauela azken urtietan, eta neurri baten be, nik uste ingien ekimen guztixen gatik eta, kontu eusek eta beste asko, euskeragia badaukela bere tokitxua zerien, adibide bat emutiarren, OpenAI enpresek ChatGPT aipatu dugu, baina ChatGPT, Whisper eta beste batzuetan euskera sartute dago. Lehen hau, ondala oso gutxi arte, Google Translate, izango zen salgu espen bakarra, pixkat erraldoi teknologiko batek, euskera txertatu zauena tresnaren batek. Eta ontzen den kanbio, OpenAI tresnauek, ChatGPT eta Whisperrak egun bat izkuntzatan funtzionatzen dago. Eta euskera hori arte bago. Ondo edo gaizki beste gauza bada, libre ez da, eta horren ezin ja hori gobetu, eta ez da gizek, baina, bueno, Whisper bai da libre. Hainbat zantzu badaz, bueno, teknologia horietan ja euskera badator, igual etorkizunien beste enpresa batzuk, enpresa horiek, ba, bueno,
Esan dut, oinarte zaila esalako igual ez abien dugu, eurokasi bide bilatzen duen da teknologia, baina erraldoi horiek integratzen badaue teknologia horiek beraien prozesuetan eta euskera barne bat dago, etorkizunen igual horrego ekarriko dago. Proposatuko dizuet, bai, berkatu, dikotomia injusto bat, proposatuko dizuet, aukeratu barruzue bat. Zer kezkatzen zaituzte gehiago? Garapen teknologiko faltak eta nolabait euskera ziristea, nolabait estandarre teknologiko berrietara, edo garapen teknologikoa egotea eta jendeak paso egitea. Horretaz. Badakit dikotomia absurdo bat dela, eh? Baina nondik zarete kezkatua dago. Euskararentzako egoten bada jendeak kasu ez. Bai, egotea tresnak, egotea alternatibak, baina nik WhatsApp-e gaztelaniaz eta nik uste dut etorkizuna merkatuak markatzen duela. Merkatuak markatzen duela. Ez badago publikorik, ez badago interesik. Igorrek zehazten zuen moduan handiek ez dute kontuan hartuko hizkuntza, baina nik zentzu horretan ere badaukat kezka esan nahi dut. Egia da, esaten degula, ba, Google eta bestelakoek gure hizkuntza kontuan hartu behar dute, baina gure kezka edo gure estrategia horretan oinarritu behar da. Ez? Esaten ari gea, ba, ez dela libre, ez dela hobetu, oza, herri bezala gure estrategia propioa behar degula. Nokeo era berean horrek ere, badauka beste buelta eta hain ohitua gaude doako gauzetara eta bar egia dela gero zu joaten zehala zaiatzen implementazio bat edo proposatzen igual horrek kostua daukala bai baina bueno igual ez dit konpentsatzen hau ordaintza edo total Googleek ez hain ondo baino egiten du edo badago hori ere, eta egia zen ez dakit horren aurrean zein izan da. Eskari eta eskaintzaren arteko oreka hori, ez? Eta lehen kezka batean agertu da, ez? Lehen hitza, ez? Zoto beharko litzateke lehenengo aukera, ez? Euskarazko lehen hitza. Eta hor datu badago, eta da ehuneko laua. Ehuneko laua alde bietara gainera. Webguneen ehuneko lauk ematen du euskara mobileen etxean, eta erabiltzaien ehuneko lauk dauka bere mugikorra edo nabigatzaia konfiguratuta euskaraz. Zalantza barik euskal hiztun militanteenak baina gutxiago, ez dakit. Gehiago izan daitezke ia da, ez dira ere helburuak zehazten horiek areagotzeko eta horretarako lan egin eta baliabidea jartzen. Hor oso egiten dira ekimena guk egiten ditugu eta hemen gauden guztiok parte hartzen dugu, baina oso ekimen xumea dira. Eta baliabide gutxirekin egiten dira ekimenak dira eta nik hor alde bai kontu bai kor bat bai gora asko joera bat dago datu horretan. Bea josen noindala pare bat urte eta azkei urteetan da oso puntu txiki bat puntu bat edo baina gora asko joera dago. Bea josen mugikorren ja guztizko zabalkundearekin, ze garai batean ba, Mozilla Firefoxe erabilera oso salduta zegoenean ba, euskararen lehen hitz hori asko areagotu zen, eta mugikorrak erabiltzen hasi ginen guztiok, ba, asko jetxi zen, ba, mugikorrak ez ditugulako euskaraz jartzen, eta gainera mugikor jarrita ere mugikorrak sarri-sarri aldatzen direnez, ba, konfigurazio horiek galtzen direlako. Baina, klar, bertxe gabe edo apustua zenbatekoa da, ez? Garai batean ba, Jaurlaritzak pentsatu zeban, telebista bat eta irrati bat euskaraz esatea estrategikoa zala, ez? Eta horrek hori oso garrantzitsua zela, eta gaur gaurkoz, ba, ITB-k baditu ia mila langile eta 182 milioi euroko aurrekontua urtero. Ari gara teknologian, hau da, euskaran, euskara ingurune digitalean sustatzeko tamaina horretako inbertsioa egiten? Ni, bueno, hola pixkat kontrako esatearen, bai. Nik uste etorkizuna ez dara guztiz. Eta bereziki errealitateak esaten digu ez dela guztiz merkatuaren baitan erabakitzen. Eta hala izan balitz gu ez ginen existituko, esan nahi dut. Apostu hori, apostu publikoa izan zen, eta horri esker egon da komunikazio esparru bat, gero gaina komunitarioa behitu zen iona, izan egunkaria, berria, apostu herritar bati esker, eta esparru komunikatibo hori gaina digitalizatu da, ondo digitalizatu da, eta hor arlo publikotik eta gero komunitario herrigiletik egin da lana. Euskararen eta teknologiara begiratzen badiogu berdina da. Milaka bolondrez, Wikipedia eraikitzen, Firefox euskaratzen, Moodle euskaratzen eta mila adibide ditugu.
Hala, ez dira merkatu logika hori, ez da bakarrik eskari da behar, hor badaude jende bat, ala, oso buru gorra, eta langilea, eta gainera eskaintzen diguna lana izan, batzutan dirua tarteko, esan da, ez da bakarrik, ez da desmonetizatua, batzutan jende batek kobratzen du, beste batzutan ez, baina ez da merkatua gidatutako espazio bat. Ega dibidez, beti esaten dut, hemen artifizialeko azkeneko tresnak, euskarazkoa bereziki, berriaren korpusa gabe eta Wikipedia gabe ez daki ze kristo izango litzateke gura, bai? Eta bueno, berak egindako korpus webetik jasotako milaka balanduzek egindako korpus bati eskerrez balitz, ez dakit zer izango litzateke. Orduan, gurea beti zerbait hibridoa, soluzio propio bat behar dugu, bai? Osea, ez da merkatua, ez dela merkatuari uko egitea, baizik eta da hori horregonda badakigu gure subsistentzia ez dagoela, edo segurazki ez dagoela horren perspektiban bakarrik dena jartzearen kin konponduko. Orduan, horregatik ere, inbertsioak egin behar dira oso potenteak, baina oso bideratuak. Esan da, gero berrerabili, libre izan, aukera gehiago zabaluko dizkiguten perspektibetan. Ze, bestela gainera, oparitzea dirua, gure kontra edo gure nolabait eredutik kanpo garatuko diren teknologietara, ba ez dut esango egin behar ez denik, zen batzuetan egin beharko da, baina, ostras, ba, pentsatu behar da ze momentutan egin behar ditugu inbertsio horiek, eta oso puntualak alba dira izatea. Eta behar da elikatu ditzatela beste gauza batzuk. Hori da, eta egiten badira, ba, esatea, ba, kondizio bezala, ba, retori, dirua, baina baliatu adibidez, ba, hortik atea zen zuen ekiz gauza, ez? Ezagutza, korpusak, software zati bat, edo ez dakit, edo behintzat, onura publikoko edapen zabal bat, esan nahi, kondizionatu lizentzia, ba, jende askori esarbidea emango dioten aukerarekin, adibidez. Inkluso, oraindik ere privatiboa izan da, oraindik ere kontrolpean, bueno, ba, kondizionante guzti horiekin, ez? Eta nahi hori importantea iruditzen zait, importantea iruditzen zait. Neuk puntualizatziaren bakarrik, lehen nire agian ez da ondo ulertu esan dutena, oza, aipatu ditu dalako bitu da ChatGPT-ek eta hola euskara sartu izena, ba, entzat positiboa badala, mapan kokatuta bezalako, ez dago esan nahi irten bidea hortik bakarri ikusten dut, nire aldean ziz, oza, nire uste teknologia hori bertan den landu bier dala, buru jabetza teknologikotik eta zeretik euskaren etorkizuna beti egonda bertako inoiz gaitxuk kanpokuak eto euskara lagundu edo salbatu. Eta beti ziren gara bertako agente, eragile eta komunidadia. Eta ikuste dut etorkizunien be hori dala bidia adimen artifiziala garatzen lantzeko. Baina aldiberien zaintasun hori badauen ez, ez da jentia gero biltzen dut telefonoen instalauta duken, eta ChatGPT eta duta beste, ba, bueno, bentzet horbe egotia. Egon bai, egia da, dependentzia handia sortzen da bela, ez? Ez dakizu, zemon, esatu, danok posten gara, ba, Google-ek integratu da euskera, ez dakizu zerbitzutan, eta egun batetik beste hartzen du egiten da, ez? Eta dependentzia horrek ere oso arriskutsua dira, zerrelako gozak egiten ditu, ba, dagoeneko horretagarri ez dalako, algoritmo aldatu horako, edo eta jakin gabe askotan ere bai, ez? Orduan dependentzia horiekin kontuz bidar da. Eta puntualizazio bat igual lehen merkatu aipatu detenean ta Gorkak esan duen analitik, osea, ni ez nitzen ari hitz egiten igual termino monetizazio termino batzuetan, osea, merkatua ulertuta egon behar dula hori demandatzen duen eskari bat, hori da. Orduan jendeak ezaten genuna ohiturak eta kontzientzia eta bar, osea, jendeari berdin baldin bazaio euskeraz jaso, gazteleraz jaso edo nola jaso, ez baldin badago horretarako beharra, ba alperrika idea, zen ere zaiakera guztiak alperrikoakoak dira. Zentzu horretan komentatu nahi nuen. Hartuko dute, bota berri duzun adibidea, aurkeztu duzuen, bueno, lotuta daude ideiak, baina Gorkak botatzen zuen, ikusi duzu oso desobedientek izan direla, kezka eta beldurri buruz hitz egin nahi nuen, eta berehala soluzio, konponbide eta irtenbide buruz hasi da hitz egiten, beraz goazen hitz egitera itxaropen eta aukeretaz. Gorka esaten zenuen, eta aipatu da bai inguruko horretan bertan ere, euskal teknologia ez genuke euskal komunitateen indarrik gabe. Ez gara merkatu kapitalistaren zako interesgarri izan kasu askotan, baina ala ere euskarak aurrera egin du arlo teknologikoan. Unibertsitateko gau eskolak, gau adibidez, ikerketa zentro propioak, software libre euskaratzeko aleginak, azpiegitura propioak eraikitzen dituzten bolondresak, ezagutza librea sortzen duten egileak,
eduki sortzaile anonimoak, euskararen militante teknofiloak, hori guztia izan dugu, eta badugu. Komunitatea hori esker, komunitate horri esker, daukagu puntu eus, Wikipedia, WordPress, Firefox, Moodle, komunitate hori indartuta lanaren erdia eginak eduki, komunitatea indartuta. Beste erdia, apustu bezala bentsat, gure esku dauden teknologien burujabetza lantzetik eta horri beharko litzateke. Jarratzen duzu pentsatzen edo egitzi izan dut duzu? Nik uste eta netzako hori da, eta perspektiba hori esan dut, beti hibridoa izango dela, orduan dena azaldu ditut hiru aukera honen mass mix moduko bat izango dela, baina bai, nik uste behintzat gure apustu bezala, gero zer egiten den, baina apustu bezala bai horretara orientatuta izan behar duela. Lehen, nik konformatzen naiz lehen aukera beti ez erortzea beti handi hauen inguruko erabaki esparru horietan. Eta baina iruditzen zait zerbait ateratzen ari dena. Gehituko nioken gauza bada, ez dakit nora esan hau, ez dakit nora, a ber, saiatuko naiz baina, aterako da pixkat esperimento, Vale. Denbora guztian konturatzen ari bat zeate, ari gara salto bat gehiago egiten eta soziolinguistikara egiten dugu salto. Eta esaten ari gara, teknologia eukiko dugu edo ez dugu eukiko, baina oraindik ere badago faktore bat dara jendearen edo garrera, edo lehenengo erabakia zein den, edo ez, ze jarrera linguistiko hartzen duen, eta bar, eta bar. Soitura garatzen ditu. Bai. Eta orduan, asmatu beharko genuke zerbait horre ere. Orduan, nik bizioa edo estrategia esaten duenean hor begira da material edo postmaterial bat behar dugu. Ora, jende hori sortu behar dugu, produzitu behar dugu, jende hori produzitu, Osa, esan dut, eraiki behar dugu demandante, kulturaren demandanteak, euskara nahi duten demandanteak. Bai, eta nik esango nuke materialetik ere baduela eta gainera baliagarria dena beraien bizitzetarako. Eta hor klabe bat dago, nik uste lortzen badugu, niri gustatzen zaio pilo bat, oraintxe bertan lan egiten ari garen proiektu batean dela sukalde komunitarioak, bai? Eta sukalde komunitarioetan, nola denak erdi alperra gehaian, nik bazkaltzea eta fatzeko, prestatzen dizute, ez? Zuk eskatzen zu, gaina aplikazio mugiko baten bidez, esaten zu vegetarian azean, ez? Daude, hiru plater aztrenean, hiru plater azte azkenean, eta gaina beste amazazpe aukeratzeko. Eta gainera diseinatu dugu sukalde komunitario izaera batean, nun gainera joaten gara bila elkarrekin, ez? Egun batean edo bestean, adanakoa. Baina dena egin dugu, software hori eginda behar konkretu horietatik. Eta ze behar da, gu bat ditugula hemen soziedade eta espazio gastronomiko pila bat, astean zehar gutxi daudenak, sukalde industrialekin, eta badala jendea elkarrekin egon nahi duena, eta gainera zentzu komunitario baten perspektiban. Eta software hori beharretik eta soluzio bat ematetik jaio da. Jo, horrelakoak niri betetzen naute esango dut. Eta betetzen naute esan dut, igual esan nahi dut ere zerbait asmatzen ari garela beste batzuentzat. Eta hori polita litzateke, hau da, horrelako gauza gertatzen direnean, eta guretik hasi, baina gero salto egiteko kapazitatea daukaten teknologiak pentsatzen hasten bagera, behar bada, konturatzen gera, guk egiten dugun hori beste batzuentzako ere oso baliagarria izan daitekela. Nik San Fermin efektua ditzen dira. Batzutan esaten dira, Hemingway etorri zelako eta kontatu zelako. Hemingway etortzen da, eta hemen ez bagaude ondo pasatzen, etxera noa eta fuera. Baina, gustatu zitzaion, ez? Ba, orduan, ja ezta. Ez que justo galetu nire zu, ez que justo zuk antzerako zerbait ezetan zer den. Maitu nire zu. Ez bota. Artuko izut gero testigua. Ba, ez que hortik ere zuk ezetan zen, ezta? Nik itxaropena bat dut, zaten zen duen, ez da? Uste dut Euskara oso kontu hartzen duen komunitate, Euskarak oso kontu, oso esbakatu. Uste dut Euskara oso kontu hartzen duen komunitatea badugula, eta horrek zaretzea bultzatzen duela. Batzuetan badugu txikitasun konplejoa, baina mikroaudientzien aro honetan, segia da, horrein mundu guztien, nitxotasun azari dela, gureari erreparatzen dio jente bat mugitzen ari da ingurune digitalean ere. Eta itxaropen honekin batera beste gandera bat inguratzen zait. Nola lortu, edo nola sortu komunitate hori indartzen. Vale, orduan, lotzen hori, azkeneko galdera eta pixkat jo, osea, Gorkak esan duna. Gorkak aipatu du, hori sortu, soziolinguistikara egiten degula salto, behar degula jarrerak, behar degula hori hartzaile hoiek, ez dakit nola, eraiki edo sortu.
Zentzu horretan, bai iruditzen zait garrantzitsua hori begirada belaunaldi gazteen begirada hori, ez? Belaunaldi gazteetan jartzea. Komunitate edo euskera eta euskararekin lotuta dagoen espiritu honetara ekartzea, hoiek kautibatzea edo ez dakit, kaptatzea esango genuke. Eta nik uste dut hori, behin eta berriz batzutan hezkuntza aipatzen da, baina ez dela bakarrik horrela lortzen. Osea, gauza freskoak behar diela kaptatzeko eta nik, osea, hau esaterakoan burura etorri zezait etxean bizitako adibide bat, ez? Alaba, junda bi urtez Uemako udalekutara. Udalekutara junda, bueno, pues esan ziotelako, ondo pasatzen da, udalekoa dira, pues jazta, bale. Uemako udalekoen ezaugarria da, ba hori, daudela gazte pila bat, murgiltzen dira euskal kulturen, euskal musikarekin, nizten una, berau bizik etortzen zaiten, edo etorri zen super gustora, super pozik, eta egotetik, baina hau horrela izan zen, zenbat urte zituen, lehenengo urtean, pues, amairu urtekin, uste dut, reggaeton entzuten jutetik, bueltatu zen, Urepeleko artzaina azte bat entzuten egotera. Eta, orduan, hor, konbertitu zen. Bueno, gero danetik entzuten du, baina bai, hor ematen da fenomeno bat, eta ez da emate dituztela txarlak eta daudela zakit. Adoktrinatzen, ez? Bizi da beste modu batera. Beste eredu batzuekin. Hori da. Orduan, nik uste dut hori digitalera eramanda, teknologiara eramanda, aprobetxatu behar dela edo asmatu behar direla testu inguruak eta bar honen bizipen hauek ere sustatzeko. Ez dakit nola izan. Ez dakit dan horrelako udalekutaran ere bai teknologiaren ikuspegia txertaz, ez dakit zer dan, Improvisatzen ari naiz. Bai, testu inguru bat. Bai, bai. Hori batetik eta gero bestetik komunitatea aipatzen dugu, militantzia eta bar, eta ondo dagoz, impulso horiek gauza politak sortze dituzte, baina egia da ere ezin dela guztia horren esku utzi, eta nolabait profesionalizatzea edo ere behar dela, ez? Ba, adibide bat, Mastodonen kasuan, ez? Martxan jarri genuen, martxan dago, baina zerbitzari hori Dina Jostinek finantziatzen du, adibidez, norbait egon behar du hori finantziatzen, guk egiten dugu mantenu minimo bat, baina, claro, zuk bizi behar dezu ere, eta horretara bakarrik ez zaude, ez? Beste gauza batzutara zaude, orduan, bizkat loreak ere esaten zula, apustuak ere behar diela, nola artikulatu hori guztia? Ba, ez dakit, hori da zaila, baina, bueno, bi kontu. Bai, ez dakit, zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, edo, bestela... Bizkat, Gorkak komento dagoenean ez, oitxe, nola lortu bidola jentiak eskatzia euskera, ez da, bueno, digitalien edo danien, bera, ez da, hori da nietako zaila dan, eta zaila ikusten dutena, eta iruditzen jaten da gero eta zaila gua, ez da git, nola esan, Ontxe gazte asko bizidien mugikorrakin, ja oso txikitatik TikTok eta gero Instagram edo gure dana mundu digital baten edukixa euskeraz oso gutxi jasoten da. Eta ukendako naturalana da eduki hori gaztelaniaz jasotzea, inkluso inglesez, eta berdin dutzien nola dauen. Eta eskatzia lortuko dugu gaztia buelta emutia eta euro gaztia esikitzen dugu dana nahi dut euskera, ez da egit. Hobitu, orduen, nola lortu lehiken hori, nietako da txikitatik edo nola baitxe eukitzen baduzu bestelako itura batzuk, da. Ez dakit, eta badakitun diokan oso urruti gazela hortik be bai, baina, bueno, ez dakit, ez, hizkuntza eta hizketa teknologien bidez lortzen bada, ez dut esango edo zein edukin dako bikoizketa perfektu bat lortuko danik epe laburrien, baina ez dakit inoiz ikusi dozuen Errusian nola ikusten dituzten pelikulak. Gainetik hitz egin da, Espainiako bikoizketa da, borra hau beste audioa, eta ondo sinkronizatuta jartzen dugu audioa, baina Errusian adibidez, hango bikoizketa da, fonduen jarraitzen da entzuten jatorrizko inglesa edo gure dana, eta gainetik jarri dutzie beste zera, baina gaina agotxo akarrakin, ez dago edo blatzen, eta ez emozin horik, eta ez dugu, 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 ez
teknologiakin hori gaur egun be igual in leike, ezta? Esan nahi dut eta momentu baten, bueno, gaur egun ez, baina hemendik denbora batera, zeatik ez eduki tresnak, bueno, konfiguratzen da telefonua edo zera modu baten, eta aurrak da bizikusten neuron, zela die, koio, eta zera, zantiburu itxo... Bebixa. Bueno, horrei gauza guztixak, kokomelon eta horlako etxe batzuk, zuzenien ikusten badu, txikitatik euskeraz, nik uste hori gertu zela de bai ETV-kin, ez da? Eta momentu bat egon egon apuzula, eta txikitatik bakarrik ez, nahiko gazte eta inkluso helduen edukixabe basauenien, horik endu duzkoenien hasi garegu ez egiruten, ez da, eta hor da zun mugimentu danak aldatu bidoia pantailak euskaraz, hori bizi zen dugu eta derrepente horik entzia beste gauza bada, ez da? Edukatu biherrian jentia euskaraz erakusteko, ez da, ba, teknologia lagundu baleik dan euskaraz jasoten eta horretara ditzen baliez, ez da, bakit ez dala erresa, eta igual oso naiz nahiz pentsauaz hori lortuko denik, baina... Gaionen inguruko beste mai inguru baten egon ginean duela gutxi Bilbon, Izarkome eskolaren barruan, eta ondorio izan zen soziologo bat berren duela. Soziologo bat. Bata jakun soziologo bat ulertuko ze pasatzen dan, ze... Ez dakit, zure alabek, ze nola hitz egiten dabe? Euskeraz. Euskeraz, bale. Zure... Euskeraz. Nirek, euskeraz. Eta duren gelakideek? Puf, ja, gaztanetik. Orduan, eta jasotzen, eta ikusentzun eskuetan, eta teknologian jasoituzten inputan, nahiko antzekoa dira. Orduan, etxetik, hiru laurterekin dagoeneko egiten dute gaztelaniaz. Eumeek eskoletan euren artean, eta oraindik ez dute mugikorrik, eta imeste ikusentzun eskoa gaztelaniaz ez dituzte ikus. Igual, orduan, etxearen garrantzia gai, ezin dugula hartu ez, eta soziologia, eta kontu hori. Bestetik teknologiaren ikuspegitik, bai guztot, dago mozkorraldi batean bebitzi gara. Esan jokane dana oso berria, eta jokane apur bat analfabetoa da gara, eta dana datorkigu ondo. Datorren guztia marabillosoa da eta datorkigu superrondo. Eta beste sektore batzutan exigitzen hasi gara balio batzuk, ba, teknologian orain ikas ditugu exigitzen, ba, jasangarritasuna, gertukoa izatea, ez gara eskatzen, zerbitzarian ondozen, edo menor da, eta beste kontu batzutan, adiez, jantzietan begiratzen dugun nuen egin dago da. Eta iruditzen zait, ba, igual etorriko dela. Heldutasun batera hiltzen garenean teknologian esparruan, agian bezero hobe, usto jugo gara da, exigentagoak izaten teknologian. Iruditzen zaizu behar bada liuratuta gaudela teknologiarekin, ba, edo liura... Moskortuta gaudela. Bueno, engantzatuta. Engantzatuta. Badago harreman toksiko bat, badago harreman... Bai. Artu dezakezu parte, eh? Zan dezakezu ez dagoa doz. Eta gero bestetik nire esperantza edo itxaropena, ba, bueno, proiektu askoaren, ez, hemen aipatu diren proiektu komunitarioen errotze maila, ez? Nik ez dut imaginatzen nire bizitza lui arriztegia gabe, itzultzaia gabe, Wikipedia gabe, puntuz domenioa gabe, puntuz domenioa korten 10 urte betetzen ditu, eta hori da gure buruari egin diogun galdera, ez? Nolakoa litzateke euskarazko internet, euskal internet, puntuz gabe. Eta oso zaila egiten da hori imaginatzen, edo euskarazko Wikipedia gabe, edo beste proiektu batzu gabe, orduan badugu gero sortzen diren proiektu onak errotzeko eta mantentzeko gaitasuna, eta gainera gai dira internet eraldatzeko, ez da bakarrik hor dauzen, guztot, gauza asko aldatzeko gaitasuna erakutsi dutela. Komentatzen zenuen, itxaropen ematen dizula, egon badauden, gaur egun errealak diren, ekimen askoren errotzeak, eta gizarte eraldatzeko duten gaitasunak. Ipatzen zen dut, justo, Euskarazko Wikipedia, Elunbeardera, .eus, eta gero jartzen zenuen, adibide espontaneo bat, tonto samarra, baina... Bai, bideo bat ere. Ze, karo, gauza espontaneoak, estrategiaz aparteko gertatzen diren gauza... Gertatzen diren gauza, hori da, deri horrek ilusio handi dituz. Bideo bat ere niko dugu. Algo lume erren zaren pasatzen, bai, hori da. Zagoan gertenteko. Ni igual nagoen pixan, ez da? Desaktibatuta da, audio. Entzuten. Atera audioa... De funtzionatu, no? Telepantaiatik. Efegoz du menu gala asiatik. Artzi bat. Bai, efegoz. Opa, aportu da zo.
Ah, claro, egon da... Internet. Bueno, euskara eta digitalitatea, hau da beste, espataren beste... beste bueno, digitalitatea, dauka zertan, arazoa euskara keman. Eta euskeraz egiteko erabakia hartzea, ze hauek bai dakera egiteko gaitasuna gazteen artean, guk oso gutxi, euskara gazteak. Eta gero bestetik detailea, ez? Esaten dionan, bai ez egati dekozu mugikorre ingelesez, bai ez usar euskaldune, segurazki ez dauka mugikorra ingelesez, segurazki euskaraz dauka mugikorra. Eta euskaraz daukanez, eta Instagram, ez dagoenez euskaraz Instagram dauka ingelesez. Interesante. Eta lako txegoz etxoki buruz. Bai. Postxeki bat. Bai. Nunda, larak egun da? Nunda gurra bat eta nik usko eta dura guandara bai berroi minutu roken. Bai. Bai. Gota. Ni superados, gaina, oza, baina teknologia buru jabetzanen oso bizio hartxia eukiko genuke bakarrik azpiegituretan pentsatzen gogo gaina. Osa, teknologia buru jabetzan nire gustatzen pila bat bezala ikustea, baina informatikoa naizelako, jo que se, ba, neri pila bat, beste bat zuen ezak izan, bai, kapaka, tarta bat, berdin dit, ez? Nata, txokolate, pantxineta, berdin dit. Orduan, azpiegitura bali badia azpikoa, gero datoz tresnak, dago sugarea, bueno, kapaz berdinetan erdian, eta gero dago pertsonak, hori mantendu behar da, hori erabili behar da, elikatu behar da, eta dimentsio hori guztia da garrantzua. Baina, zu diozun harira, neri esperantza etortzen zait, gure filosofia konkretutik eta gertatzen ari diren mutazio kapitalista bateren erdian gaudela ere ados, badaude jende bat hori ikertzen ari ez bifok, eta bifok azaltzen dugu nola gainera aplanatu diguten gure bizitza, ez? Azkenean guk eraman dugu gure bizitza bi dimentsiotara, planoetara, kausa askotan. Eta eramaten ez dugunean, esperientziala denean, beste gauza batzu gertatzen dira. Baina guri eraman gaituzte, mutazio horrek eraman gaitu bidimentsiotan. Nik esperantza txiki badaukat, orain bai badirudi, hitzegin eta bestera batea teknologiarekin harremanduko garen honetan, gure kultura urte askotan izan da ahozkoa ere, nola baita esateko, bai? Ahozkoa edo transmisioa izan da oso gorputzekoa, eta baita ere, oso ukitu gabe, baina gorputzekoa, egotekoa, osea, utxuneak sortzearen, ez? Osea, guazen utxuneak sortzea, biribilak, bai, bertzen duzu, baina oso, bueno, komunidadekoa, giza bere kooperatiboa gara, ez? Jose Azurmendi eta bere filosofia, balio digu ustez, garrantzi berezia dauka, eta dauka Elik esandakoarekin oso indar eraldatzaile handia dela, elkarregotea, bai? Elkarregote hori, asmatu behar duguna da, elkarregote teknologiko hori nola posible den, eta bestia baina kontrara uste du daukagula teknologiaren bizio edo ez bizio bat ez diguna ez zertarako laguntzen. Esan da,
teknofobikoa gara, hein batean, batzutan, bildurretik relazionatzen gara teknologiarekin, ikusten, mesfidantza bat da natiboa oso baliagarria zaiguna, baina gehienetan, batzutan, behintzat, kalte, bai, eta ez digu ateak, edo aurrera egiten uzten, orduan. Netzako klabea da esatea, teknologia sortzen dugu eta sortzen gaitu. Eta horren jakitun esatea. Eta nire interesatzai da ibiaz filosofia ja bigotzen egera, botatzen ditut izena, baina ezin kasu, bai. Ba, Bruno Latourrek badauka olako filosofia bat aktore sare teoria ditzen diona, eta nun barne hartzen duen guk teknologiarekin daukagun harremana da desplazatzen duen nolabait gizakia. Ez du kentzen. Esan nahi duena da da gu gaude sare batzuetan, nun dauden tresnak, gaude gu, gizaki bezala, eta elkar harremantzen eta afektatzen gara. Eta inkuso tresnei ematen diet izaera, sujeto izaera nola baita esateko ulertzeko azka. Badaude, presentera. Badaude, presentera daude, eta gainera eragiten gaituzte eta eragiten ditugu. Eta gainera harreman dinamiko batean. Hala, teknologiak egiten ditugu, baina teknologiak egiten gaituzte. Horrelako filosofia batek behar bada balio digu. Edo, Juhuiren filosofia planteamenduak. Adibidez, behar planteatzen du, kosmoteknikaren ideia, nun ez begirada uniboko batera garamatzan teknologia bat datorrela dirudi, ez? Silicon Valley modelo batzuk, modelo horiek oso gaina datu handitan oinarritua adibidez animen artifizialean. Horrelako joera batzuk daude, baina zergatik ez ezin sortu alko genuke gure begiradatik teknologia aniztasun bat. Eta teknologia aniztasun hori gaina perspektiba federatiboan, hau da, ba, Fedibertsuak eraiki duen bezala, edo imeiak eraiki zuen bezala, bizkan de mode den zerbait esateko. Hau da, nik idatzi aldiot imeil bat beste zerbitzari batean dagoen pertsona bati. Zergatik ez sare sozial itxi feudal nolabaiteko horietan ertxiak egon behar izan gabe, esan edet. Bai? Osa, badago, diseinatzea gure bizio propio bat eta gainera beste batzuekin harremantzeko. Imeia izan zen bezala edo orain sare sozial federatiboa diren bezala. Hau da, tresna teknologikoak badaude. Jarriko gara horietan pentsatzen ere. Eta gero dago bizio teknopolitiko soziolinguistiko hori netzako da gakoa. Oazen asmatzea hor zerbait behintzat, bai? Ez dakit memetika ikastaro bat behar dugun, edo behar dugun ziberguerrilla ez dakit zer, maia guazen pakto batzuk egitea. Edo behintzat, lehen gogunean, beste arlo politikoko eztabaida teknologiko batean, atera zen ideia eta guazen definitzea itun bat. Eta gertatzen bada auta usare sozial edo zeinetan, behintzat marra gorriak finkatu. Eta erantzungo dugu, emakumeen aurkako eraso bat dagoelako, hizkuntzaren aurkako eraso bat dagoelako, edo ez dakizaren kontrako eraso bat dagoela, behintzat erantzun, baina erantzun baino kreatiboak erizan daitezke, eta sortu dinamika kolektibo oso potenteak, herri honek egin ditu milaka. Eta teknologia erabiliz zergatik ez, nik uste ez dugula sinisten, eta hor bukatuko dut. Ez dugu sinisten, esaten dugu denbora guztian oso garrantzua dela alorrau, baina ez ditugu baliabidea jartzen. Eta ez ditugu jartzen. Eta ez ditugu jartzen arlo publikotik, bereziki esan nahi dut. Baina ez ditugu jartzen. Osa, demora guztian esaten dugu, teknologia da super garantzua, beharrezkoa eta euskararen eta kulturaren bizieropenako ezinbestekoa, baina ez dago tamaina bereko balio biderik, onduan. Hartuko dute, proposatu dituzuen bi ideia horiek eta saiatuko naiz ventriloko lana egingo dut eta erantzungo dizut islari batek egin duen itxaropen batekin, ea bali dugu. Nik itxaropena elkarlanean dut. Gure arteko elkarlanean ari gara aspaldi. Hor dago adibidez, Mastodon.eus, ba, eguna kostak dituena, da, eguna prekarietate erabateko gara daukana, eta zari hor lana, eta bar. Ezka, asko eskartzen dizugu, Mastodon, Twitterretik ies egin genuenok. Eta Luiarrek ere badu, zuokin guztiokin elkarlanean, bai, gorren nara, testuak. Euskarazko adimen artifiziala zuen tresna eta zerbitzutan integratzeko. Jada martxan ditugun elkarlan ekimenetatik iruditzen zait zerbitzu are hobeak eraikitzen ari garela eta eraikiko ditugula. Eta uste horrek lagun dezakeela, eta gian honen noa zuen interbentziotara, gizartean gehiago zabaltzeko. Eta erakunde publikoekiko elkarlanean ere badut itxaropen. Iruditzen zait lagun dezakegula aipatu ditugun beraiek eskaini beharreko zerbitzu digital publiko euskaldun horiek eraikitzen eta haiek guri euskarazko zerbitzu gizartean eratzen. Jarretzen duzu pentsatzen, edo pasatu zaizu txarretena? Ez, bueno, lehenbe, porkak aipatu dau, ez da,
Hemen euskara mundu digitalien batez ez inbadago aurrera nekarri dauke dela komunitatea kiago da aurrera, ezta? Euskal hiztunok, elkartiok eta eragileok, ezta? Eta benetan erakunde publikoetatik ez dela egon zeramekua. Egisa da elkarlana ta beti egon dela, baina bueno, iruditzen jatu hundiokan gehiago gila gauza gehiago be inleikela eta erakunde publikoetatik oinarte egonez badenik oso biherrezko ikusten dut beraiek apustu egitea, osea milioiak eta milioiak gastatzen dira bestelako azpiegituretan eta esaten da digitala zein importantia dan gaur egun eta ez da egiten eta euskerandako ondio gutxia, ez? Orduan hortik zera badau eske netako adibide bat zure oso flagrante, ez? Hezkuntzan, ezta? Hezkuntzan bueno, etorri da de repente adimen artifiziala baino lehen, autorizan digitalidadia nolatua eta hezkuntza eraldatu inbie da, ez dakit zehatik eraldatu behar zan, baina eraldatu behar zan, danok izan biginen modernuenak, hezkuntza eraldatu behar zan, eta zein da bidia, eta Microsoft. Bueno, Chromebookak eta Googleen tresnak sartuta geletan, ez? Eta bueno, momentu hartetik aurrera, hezkuntza gero ez, hemendik aurrera ja ez dugu ingo Googleekin, aukeran ingo Google, Microsoft. No? Ez? Hori bidia nire ustez ez da, ez? Eta berdin gertatzen da, oza, nire ditzen jat, benetan digitalidadean importantia bada, eta benetan hasi berro gare, hezkuntzan txertatzen, eta oso txikitatik horiek gauzak erakusten, ez da inbier bakarrik hori multinazional eta erraldoi teknologikoen eskutik, inbierro da benetako apustu bat, izan bida gure azpiegituretatik, gure teknologia libre eta euskeraz dabiltzenetatik, eta holako txela gauzak. Eta kontauta oinarte horretan abitxu garen okin, eta hori xe. Nire ustez biherrezkoa da, eta itxaropena bai dauket, hori xe, elkarlanetik etorriko diela gauzak, eta berre elkarlan horretara benetan batzen dien erakunde publikoa, benetazko apustuekin, zean handi, ez da? Zalantza barik, elkarlan ez instituzionago web.eusekin, badakagu itzarren bat eluiarrekin zentzu horretan, iametzak egin ere bai, oinari gara gainera proiektu batzu garatzen hobetzek, ideiak ere asko, baina baliabideak oso mugatuak, eta baliabide mugatzen gaituzte asko. Bai, eta, bueno, egusatzea gaitik, edo ez dakite Gorkak ere hasieratik esan duena, ez? Ados gorzuk esan desunekin, eta dina dela beharrezkoa, dela komunidadea beharrezkoa, baliabideak batez ere, bueno, administrazioak segurazki ditu aukera gehien horretarako, baina gero, zenet, ekonomia zirkularra, ez? Baliabidea jartzea aldin badia EITB bezalako proiektu batean, joe, hor sortzen den eduki guzti hori, guztion eskura egongo balitz, korpus erraldoiagoa egukiko genuke euskeraz. Zanet, ja badauzkagun gauzak ere nola probetxua gehiago atera, ez? Hori, ekonomia zirkular hori osatu dezagun euskera eta digitalidadaren alorrean. Nik hor dakat, hori netzako ezinbestekoa da. Eta uste dut Igorrek esan duen duena gakoa dela niretzako. Osa, asmatu behar dugu baina. Nik uste eta asmatzen ari garela egin batean, eta esan dut. Administrazio publikotik nik ikusten ditut olako nolabaiteko harreman ezberdin bat proposatu nahi dute mekanismoak, eta arlo komunitario kooperatibotik nik natornetik ere bai. Bai, esan dut, hemen gauden eraikinean tek zerkartu gara hainbat enpresa, kooperatibak gara, baina gainera helburua ez da bakarrik elkarlanan gurean aritzea baizik eta ekarpen komun bat ere egitea. Orduan, hemen egingo diren ekimenetan bada intentzio hori, baina ez da bakarrik egitearen intentzioa da, gurekin egiteko intentzioa, badala beste esperientzia oso interesgarri bat, adibidez, badala elkartzen ditu Euskal Gintzako eta eragile publikoak, ba, oso gobernantza kurioso eta bueno, baina gauza oso interesgarriak egiten ari dena, adibidez, adimen artifizialeko beka txiki bat egiten, ez? Eta hor piloto txiki batzu badaude, baina norbait beharko genuke horiei gero hurrengo fasetara ematen, osea, pausoa ematen laguntzeko. Gertatzen da gauza bat eta azelerazioari lotuta dago pixka bat eta perspektiba horretatik, bueno,
Nire nator ere, kooperatismo mundui, baina finantza etikoen perspektibare badaukat urte askotan, ez? Eta ikusten dugu nola teknologia hau guztiek kapital intensiboa behar duten. Startup eredua, ez da gure edua, badakio, orduan finantza etikotatik ere, hausnartzen dugu, ea nola lagundu dezakegun horrelako gauzak. Guk, zorionez zoritxarrez, ba, bueno, arlo publikotik begira da hori, uki beharko bagenu, ba, gure banku edo kutxak egon beharko lukete ere hemen, eta horri buruz ere hitz egiten egon beharko minak, hau da, kapital horiek ere aportatu aliren zentzu dagoetan. Ba, bueno, ba, fundazio bihurtuta badira ere, behar bada, kizaz, ez dakit, hortik ere torri aiteke soluzioaren bat. Zen kapital intentsiboa direla, dio udarean, ez da broma, da, beharrezkoa da, kapitala da, izugarrizkoa, pentsaezina, eta guri, bueno, edozein erosketa eta erosketen eskala, batu aligute hemen dauden behintzat pertsona batzuk, ba, bai zerbitzari mailan edo hardwarean hitz egiten badugu, baina zer esan soldatetan, zenbat inbertitu behar da ikerketa oinarrizkoan gero horrek emaitzak emateko, ba, bada izugarria. Eta orduan, gu gaude egoera batean, nun gaude Europako iskina batean dekadentzia dagoen imperio baten subsidiarioa garen iskina despoblatzen ari den leku batean, baina oraindik eta oraindik posizionean eta pentsatzeko gaitasunarekin, baina erronka dira oso potenteak. Bai, eta hortik ere begira da oso materialista ere ukitzea batzutan ondo dago. Esanet, baliabideak behar dira. Eta azpimarratu behar dugu hori, niri ere pena ematen dit beti baliabideetan zentratzea, bai? Beti pena ematen dit, zen beti badirudi eskatzen ari garela. Baina kasu honetan, benetan... Eskaitzen, bai? Bai, oza, asko ematen dugu hor duan, asko eskatzen zek. Hori zer dut. Baliabideetaz gabizinan pertsonez ere ari gara, ez? Eta sektorean jarri behar da jokoa, eta... Bueno, lehen nahi beldurra edo teknofobia ipatu oso ez, alderantziz ez, konkistatu behar dugu sektorea, eta euskaldunek egon behar gara teknologia garatzen, emakumeak egon behar gara teknologia garatzen, ze hor badago... Bueno, edo pululatzen, nahiz edo. Pululatzen, hor gure ikuspegia emoten ez, gizartak erronka handia dauzka, ematen du soluzio guztiak teknologikoak izango direla, baina ari dira soluzio horiek sortzen, ba, gizon, txuri, Silicon Valleyko haiek, ez? Orduan ze gizarte utziko digute, ez? Garrantzitsua da, ba, gure pertsonak, euskaldunak, gizonak, aita emakumeak ere horra gotea lanean. Oso ondo datorki komentari hori, azkenengo blokera pasatzeko galderena, zabaltu nire dituzten galderena, eta suplanteatu duzun galdera bat, zehazki lorea, aurretik agertu dena da, lehenengo pertsona eta plurale erabiltzekin hori dugu, gu erabiltzen dugu, baina nor gara tu? Ba, galdetu bat da, ez dakidalako. Edo erantzun ez dakatelako eta laguntza behar dutelako. Gu berriak behar dute, entzatzeko... Bueno, ze, guztiok egin dugu, ez plural, lehenengo bai, pertsonean pluralean idatzi dugu, ze, testu guztiak, ni azken eiz naiz gainera idazten. Orduan, ez da, gu. Gu. Eta nik ere gu erabiltzen dut. Nor gara gu, ez? Ari gara euskaldunok nor gara, ez? Definatzerako handakagoz ezaitasun berak izango genituzke, ez? Euskal hiztuna gara, Euskal Herria bizi garenak, gara norbanakoa, gara erakundeak, nork gidatu behar du hau edo nor da estrategia horren ardura duna gu asko egon dira seguraz. Bai. Nik uste hori, hemen ateratzen ari dela eta gu hori dela oso anitza, ez? Nik uste oinarri edo denominador komun ez da egituzkera zonen nola esaten den. Hori izan daitekela, euskeran ardura bat daukana, digitalidadera karrera, teknologiaren ardura bat daukan, baina hor dago beste lanbide bat daukan bolondresa, eta hor dago administrazioa, hor dago kooperatiba, gu hori anitza dela. Eta ezaten zunean Gorkak, asko ematen dugu beraz, asko eskatu dezakegu, jo egia da, pentsatzen jarrita, badaude hainbat ekimen adibidez Common Voice-en adibidea oso polita da, librezale bezalako komunitate bat, guztiz bolondresa, bere ekimenez, ez, itzulpen lanak egiten eta bar, eta Common Voice sustatzen, bueno, ba, lortu da, iaz adibidez, ba, Jaurlaritzak bultza bat ematea, sustapen bat ematea, sinestea, hori da. Eta ni hori irutzen zait polita, ez? Ba, hori komunitate batetik sustraitutako zerbait lagundu da beste modu batetara.
Eta hortik, ba, bueno, ezagik, etorkizun gertu edo urrun nago batean, baina, bueno, nik itxaropena gauzak aterako diela. Edo ateratzen ari diela, ez? Bai. Nik butasun horretan, beti, ez da bai da, oza, nire buruan dago denbora gozera, zen grau. Eta, puntu batean, ateratzen aizkit, komunitate horiek, librezale, Wikipedia, hor dagoen jendea eta hor dagoen lanean, baita ere hainbat eragile, Euskal Gintzan dian dutenak, baita ere hainbat enpresa, arlo publikoko eragileak, nun euskeraz eta teknologia barna ebiltzen duten, oza, taldeak, sortzen dutenak, edo bintzat, oza, baukatena talde izahera hori. Norbanakoak ere, solte, hor eragiten, eta baina, dakat, oza, komunitate, nik ustez hitzaia erabiltzen jarraituko dugu, zen nik promozatuko dudana, ez da salgarria, bai? Baina... Euskal zaindian, no? Ez da salgarria, esan ahet, komunitate izaten jarraituko diogu, baina nik beti pentsatu dut, badagoela, sujetu nolabait, elkar ezagutza maila, oza, ezin dugu esan ez dagoela, baina ezin dugu esan zein garen... Nuna maitzen den. Eta horri nik beste, zen, nahizako komunitate bada da, nun elkar ezagutzeaz gain, elkar badakigu zein garen. Osea, nola baiteko badago, elkar errekonozimendu bat, baina hori baino gehiago ere bada. Osea, da, nik izen abizenekin igual ezagutzen ditu pertsona horiek. Ez bada horrela, dago nola baiteko harreman bat finkatuta eta establezituta eta parametro batzuen baitan gertatzen dena. Eta komunitate bat, dara proposatzen dudan terminoa, nahizako da, komunitate eta normal... Ez du lortuko, badakit, baina gaina metak gaina izurratu zidan, orduan ja... Baina, orduan da, komunidadearen perspektiba metakomunitarioa, bai, orduan horrela salgarria bada. Eta da, dezako dimentsio bi dituen gauza bat, da meta, gaina hitza ba, euskeraz, badaukat zera bat, ez? Eta da, gai dela metatzeko, nolabait erakartzeko, baina meta beste hizkuntza batzuetan gregeran eta bar da, gainditzeko, ez? Eta netzako bigarren hori da lantzen hasi behar duguna, hau da, nola gai garen, garenetatik harago iristen. Eta netzako hor dago foko bat, hau da, nola konkistatu eta soziolinguistikan ere parametro hauetan hitz egiten hasi behar dugula uste dut, nola iristen gera, iristen ez garen tokietara. Osa, guazen ustea begiratzen iristen garen tokietan. Guazen begiratzea iristen ez garen tokietan eta bakarrik hor eragitera. Zen bestea, nik uste dut, mantenduko dugula. Arriskua dago, eta hori ere soziolinguistikatik asko ikasten da, eta arnazgunen kontuarekin, eta nola atzerapenak ere badaude hainbat terminoetan. Bueno, arriskuak daude, bai? Ma nik uste begira dago fokua ere hor jarri behar dela. Zen gure komunitatea trinkotzen, azkenean trinkotuko dugu, eza, Big Bang-a gertatu eraino, bai? Implosio bat gertatu daiteke, eta... Konpaktazio gehiagizko bat, edo baita esateko. Baina, iristez gehan hori zer da? Euskal Herria gainditzen duen zerbait? Ez, nik ez nuke esparru lurraldetasuna garrantzua da, ojo. Tokiratzea, territorializatzea ekimenak, baina ez dut uste, ez naiz terminon, nolabait, nazionaletaz ari naiz gehiago soziologikoetan, espazio batzuetara, iristea, beste hizkuntzetak harremana eukitzea, hizkuntza, osea, bi hiru hizkuntza kudeatzen dituzten jendearen gana euskara nola txertatu, horiek nola euskarara ekarri, eta bar, eta, karo, hau dira, betiko erronkak, soziolinguistikoak, baina uste foko bat bai behar dugula, eta uste fokoa hor ere badagoela. Eta nire gustatzen dut hori, barrura begirako meta hori eta kanpora begirako jokoa ematen du, bakit ez dudala ino esalduko, baina hor txedo. Ni esaldu dira zu, gure. Segundo bat, amaitzeko bloke horrekin eta ja hautsuko duzu publikoaren galderik. Hiperestizio ariketa honetan edo nahi dugun eltzen ez garen edo elduneko genuken ariketa horretan, Igorre planteatu ditu galdera bezala, behar bada eskari batzuk, zerbitzu publiko forma izan ditzaketenak. Gaur egun internetako sarbide iaia giza eskubidetzat jotzen dugu, ezta? Horretutako beste zenbat eskubidera onartzen zaizkigu pribatutasunerakoa, datuen babes eta segurtasunerakoa, ondasun digitalaren jarduzatekoa, online adierazpen askatasunerakoa, azterako eskubidea, hitz egiten ari da eskubide batzuen inguruan, ezta? Nik esaten zenuen ezok, gehituko nieke gure kasuan zerbitzu horiek eta eduki digitalak euskeraz izatearen eskubidea. Eta ez dut uste interneteko multinazionalan dien zerbitzuek horiek bermatzen dituztenik edo bermatuko dizkigutenik.
gure udalek eta horbileko erakunde publikoek oinarrizko beste zerbitzu batzuk eskaintzen dituzten gizan, ez alituzketa eskaini beharko zerbitzu digitalak. Postakontu bat, odikako ostatatzez espazioa, herriko sare soziala... Oso bat egin berria. Hori izan dezake horretik gaiz garen, baina gaiz handako genuke horizonte... Ba, dirudi gaiera utopia zari garela. Baten utopia zari garela. Baina ezka, hemen, estatu frantxesean, eta hori da ni estatu frantxeseari hola, gora zarra egingo dio da honen honetan. Ba, ez berria da, asuntoa, han egia da, ezkuntza maian, txetatu dituztela teknologiko libreak, frantxese, eta beste hizkuntza batean, sare sozial libreak dituzte, administrazio publiko guztian txertatzen ari dira gutxinaka software libreko tresnak beren hizkuntza eta zeatan. Dago ekin bide bat, non software librea sustatzen den eta adibidez behar zuten bideokonferentzia tresna potenteago bat eta egin zuten esfortzu bat Big Blue Buttonen garapenean laguntzen eta hartara orain denok daukagu Big Blue Button hobeago bat, osea, Frantzian, hemen, ondoan. Guk horrelako zerbait lortzeko, orain piloto bat ari dira hezkuntza mailan Eusko Jaurlaritzan egiten, lau edo bost erakundeekin probatuko dutena aurten eta ez dana iritsiko urrengo ikasturtera, ez datorrena, baizik era behar bada urrengo urte arte sozializatzera. Bueno, ba, badira ez berdintasuna. Eta baina posible da, eta erakusten digute hemen ondoan. Nik uste hori, eta lurraldetua dioan, esan, lurraldeak garantzia daukala dioanean, esan edut, azpiegitura, ezagutza, pertsonak, tokian toki eukitzea dara balio bat. Osa, urrengo beste ez dakizte teknologia datorrenean, horre ere egongo delako sustrato bat, azkarrago emango digun aukera reakzionatzeko. Eta zentzu horretan, ere garrantzitsua dela artikulatzea hori nola egin, ez? Esan nahi dut, udal batean aipatzen zenuen posta zerbitzua eskaintzea nola egingo dugu data center lokal batean ni.eus posta herritar guztiei eskaintzeko artikulatu behar da, osea, hor azkenean igual gaude enpresa edo eragile txiki desberdinak ekosistema hori beharrezkoa da montatzea, ez? Ez dut lako eragile bakarrak dena. Hori da, imposible. Orduan, hortan ere, igual, eragin behar da, edo... Ara, guztiz zentzuzkoa da, eta ez bakarrik izkuntzaren ikuspegitik, eh? Nik nire herriko udalean tramite bat egin nahi badot, etxetik urten, doako espaloitik oinez joan, udaleko bulegoan sartu, eta orain arte, pues, tramite egiten lagunduko zian norbaitek, eta eurori gastatu gabe. Orain bultzatzen gaituzte guztia telematikoki egitera, ez? Eta horretarako behar dut posta elektroniko bat, posta elektronikoa ez da doan. Ez dago, bueno, ni puntu duz bai, baina, bueno, pagatzen dugu. Interneta izatera, hau da, behar ditut zerbitzu batzuk ez diren aldoakoak, ordaindu behar direnak, orain arte doan eta publikoki egin dezaken tramite batzuk egite. Bada, privatizazio bada, bai. Eta ez bakar, eta bermatu behar da hori publikoa izatea, eta euskaraz izatea noski. Bai, ez nik aldea ditzen dut, bueno, nietako duka jondalako, enten hola izan dut kolitzakelako, esan nahi, mundu baten digitalidadia dan gero eta importantia bat, adanok erabiltzen dugu, hori, erabiltzen dugu dano posta, adanok erabiltzen dugu, deiko, osea, ez, konputazioa, eto, deiko zerbitzua. Zare sozialetan beda noaz, baina nolako zare sozialak die horokorrak, entzun badu Mastodon eta ez da, federatuak, bueno, dieko horrotozko, oza, euro jartzen dut duzun balditza, Twitterren izin jala publizidea euskeaz jarri, bueno, botaten duzu mezu bat politiku ezea, eta horrez da un modera zinioik, edo goten bada, goten da beti, bueno, haiek asko diek ejatzeko, eta baneatzen zaitxu ezu. Bueno, esan edo, eta olako testu inguru baten bizi gare, eta erakunde publikoan ez dagoen BRSR, ez da, benetan hain importantia bada, hori zindia, bestelako zera batzutan, ez, ondien nien beste modu bateko privatizazioak, ez da, erakunde publikoetatik, ba, berdun duzte, osasun aldetik, edo herri mailan bebai ura, eta zagorra, edo bestelako batzuenak, eta, pues, bueno, hasi gare konturatzen eta protestatzen, ez da, eta, zeatik ez jako ez egiru birbe bai, udaletxiei, haitzu ez zaindu izue gure torkizun digitala eta euskerazko torkizun digitala bai, ez da?
Eta egize da, karo, udalerri guztisek izango da jarri zerbitzari bat, eta bere Mastodon edo Pixelfed eta noduak eta, baina, bueno, mankomunidade mailatan, ez dakit, karo, eskatzen da inbersinioa azpigituretan, personalien, eta bat. Baina hori da beti eskatu behar duguena, ez da? Inbertsio horrekin bide, azpigitura, zera publikotan, ez? Bai, ez tolderiak ere inbertsioak eskatzen ditu, eta mantenimentoa eskatzen du, ez da? Ez galtu ere garezti da. Oso obedientek izan zarete, eskerrik asko.